Mila bederatzireun da lehenengo urtian, maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzikaldian. Haundila bazan ere azkarra ibilia, bueltakan zebilen joan da etorria, ondarra harrotuaz murgiligarila, zorriak zeuzkan eta haiek botan aia. Ikusi zuten ian ala zebilela, beriala joan ziran treineruen bila, arpoita dinamitak eta sokadila, aguro ekartzeko etzan jende hila. Treinero joan ziran patroi banarekin, mutil bizkor bikainak guztizonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Uranga Atxaga eta Manterolarekin. Baliak egindako salto tamarru bat, ziran izugarri eta ikaratzekuak, atzera egin gabeango arrisku bat, arpoiakin hil zuten antziran hanguak. Txalupa jiran da erdian balia, gizonek egin zuten bainaiko belia, ikusi zuten ian hila edo hitu bat, legorretikan bazan bibata txalua. Bi metro luze gerrilla marlodi, bustan palak lauzabal albuetan palabi, Espainetan bizarrak beste hilera bi, horraziak bezala hain zeuzkan ederki. Zezan 1.000 arrua, beste 200 mingain da tripa barrua, utxi janaz etzegon bat ere galdua, tinako 6 pesetan izan zen saldua.
jarri detegilaren alde. Hau horrela ez bada jendiari galde, bihotzez posturik atsegintzu gaude. Gora hori jotarrak esan beldur gabe.